Amets bat. Ametsik balduzue, guztiok badugu bat behintzat. Batzuk gainera ura lortzeko lanean aritzen dira, jotasu. Bat, bi, hiru, lau. Artista izan nahi dute egun gaztetxo askok eta askok. Artista baino, ospea, famatu izan nahi dute kosta la kosta. Zuek, finalean izango altzarete, erantzuna orain txekarreko dute epailekoek. 6 talde aurkeztu zarete, nik biren inguruko emaitza emango dut, Itsasok beste birena eta Ilianak beste birena, bale? Getxon, Izarren Distira izeneko programa prestatu dute. Helburuak, euskararen erabilera bultzatu eta talentu berriak aurkitzea dira. Aktorea izan da. Uste duzu, hemen izango ditugun gazteak ere, jarrera hona erakutsiko dutela eta gainean. Etorkizunean distiratxu izan nahi duten izarrak gaur gurean. Izarren Distira gaur, 2 errepidean. Izarren Distira lehiaketako epaileetako bat Itsaso Paia izango da. Bertsolaritzarekin lotutako abizena da horixe, Paia, Fredi, Xabi eta Itsaso. Hirurak ere bertsolariak, baina horrez gain, irakaslea, ikusentzunezko komunikazioko ikasle eta aktorea ere bada Itsaso. Nire amak nolabait ideia hori burutik kendu zian antzeslea izan nahi nuen, baina egia da ez dela oso gauza, nahiz eta karrera ikasi edo formazio bat euki, ez duzu ziurtatzen horrekin bizi ahalko duzunik. Orduan utzi nuen, baina gero psikologia ikasten hasi nintzen bebai unibertsitatean, eta esan nuen ez, nik aktorea izan nahi nuela. Algortako Portu Zaharra, txokoa ere mitikoa da iaia, ez? Euskal Herriko postal horietako bat. Bai, gainera Algortan badauka, berez Algortark deitzen gaituzte guaito, eta jendeak uste du dela oso guaiak garelako, baina berez da lehen arrantzaleek hemen arrantzatzen zituztelako arrain batzuk guaito deitzen zirenak eta horregatik. Orduan guaitoa zarazu. Guaitoa. Algortakoa. Bai. Algortako euskalduna. Ez da gutxi zareten ere Algortan edo ariote dan pixkat euskera... Bai, geroz eta gehiago, Orain txariko dira gazteak. Ni neska hori ezaguna egiten zait bat, eta hor azpian guk Itsaso jarri dugu, baina gaztentzat beste izen bat izango duzu segurazki. Igual bai. Gotzone. Gotzone. Goazeneko Gotzone. Opa, Gotzone, zer dantzan? Dantzan, ni. Ke ba. Bueno, hortzak garbitzera noa. Aiene amak euria eta baso ilunak, seinalatzen zizkidanez, ez dira etorriko inoiz, eta zuolako ametsik eginez. Aiene amak euria eta baso ilunak. Dantzan aretzen zarete beti edo kantuan edo zer denetik tokatzen zaizue? Denetik, bai. Denetik. Eta zu erosonan non aritzen zara? Ni denean, hombre, hasieran kostatu zitzaidan hori interpretazio aldetik, nik egiten nuelako antzerkia eta telebista oso desberdina da. Telebistan hori trampak daude, dana txikiagoa da, ni oso handia naiz, gestu handiak egitekoa, altu hitz egitekoa, hori, mas teatrera esaten dena, eta telebista bada dana txikiagoa, hasieran kostatu zitzaidan pila bat, dana hori volumena jeistea, dana minimizatzea. Astuna alda alegia, motxila duzu orain, baina famaren zamare astuna alda, motxilaren modukoa. Hombre, nik oraindik ez dut probatu holan, baina gogoratzen dute Guaseneko lehenengo kapituluaren aurre estreinaldia egin genuela Victoria Eugenian, Donostin, eta jarri ziguten holan alfombra gorri bat, jantzuk gintuzten galas, pasada bat, eta guen ziren ume pila bat, baina 500 autografotik gora sinatu genituen holan postaletan, ez dakit zer pasada bat, nik esan nuen baina mesedez, eta denak mesedez autografo bat, eta esaten nuen zer raro, oraindik hori enaute ezagutzen, edo Gotzonen nire pertsonajea ez da... Garrantzitsua izango da, hor baldin bada, alfombra horrean baldin bada, ez? Izango da. Guazenek eman dizkit gauza asko, ez dit ezer ere kendu, aukere bat eman dit, esperientzia oso polita izan da, pila bat ikasi dut, lagun oso onak egin ditut, arraro egiten zait nire burua ikusten dudanean telebistan, holan ikusten dut nik Guazen, baina oso pozik nago bai. Badakizuen nire binebak bertsolariak direla, eta hoietako bat behin ibili zen, askotan ibili dira eskolartekoan, txapelketan zuek bezala iaz, eta bertso batzuk kantatuko ditugu, eta bestea da Igor Muniategi. Nire urteko lana, ondo ikusirik, zeo zer egiteko badaukat premirik. Ikastolan alde batetik ibiltzen naiz hezkuntza arautuan, DBH baten ahozkotasun klaseak ematen, eta gero beste alde batetik ematen dute orduz kanpoko arlo bezala bertsolaritza,
eta hor oso pozik nago, ikasle pila bat dauzkat, nagusiak, txiki-txikiak be bai, idazten ez dakitenak. Uste dut hau ezaguna duzula itxaso. Bai. Eta zuek, badakizuen orden? Aspaldiko laguna. Ara, Aspaldiko, aspaldiko ez da izango, zu aspaldikoa ez zarelako. Betaurreko kina ateratzen zarete. Izurrai. Egia da, moskorrak eta umek ez dutela gezurrik esatzen. Banekienik, eta gaina bertsolariak hauek salida dute. Bertsolariak ere behar du, ez da, alako... Nik zuen adina nuenean, 10-11 urterekin, hementxe hasi nintzen Joseba Santxorekin lehenengo aldiz jakin nuen bertsoa sartzen. Komeri bat daukagu, Xabi. Horren mundu guztiak izan nahi du itxaso bezala, baina ez bertsolaria delako. Ospetsu da. Baina orain denek ospetsu izan nahi dute, gero ikusiko dugu, danak kantari eta nola bertu, bertsolari. Bai, nik esan nuen, nik urte pila bat pasatu nituen Frediren anaia izaten. Gero lortu nuen paia anaiak izatea, lortu nuen Xabi paia sortzea, eta orain Gotzone etorri da, eta berriz ere itxasoren neba naiz, baina, bueno, uste dut ja gustura da drama. Izun dugu rapelen agintzen ura, zezuko paritxo mentzinen nion. Gaunetan, goazenen pelikula jakin gabe hortan arituko zela. Bai, hori egia da. Ez dakit beti gustatu izan zaio horri, horretan ari izan, eta... Baina, horretan bat bat izugu, Hogei urteko neskatxari goazen pelikula oparitzea. Bale, originaltasuna bertxotan bakarrik ez zenbat aldiz ikusi zen nuen pelikula hori? Bai, askotan, eta gainera jitsi nuen... Orain jana Entxeiatzea aldituzek ideiak eta elkarrekin. Egin genuen, bai. Kastinerako ikusi behar gintuzot. Ikusteko moduko izan. Bai. Jaro, nik egin behar nuen bera etzana, eta normalean beste olako bai personaje zorarren bat. Ala, tia, mitiko flipantea izango da. Uste dut horrela hori zela lehenengo esaldia. Abi, orduan zuri bertutan irakutsiko zizun Peioren txakurrak. Peioren txakurra? Nor da Peioren txakurra? Sancho. Sancho deitzen da? Ona. Uste nola, honek balio. Bai. Naiz eta nire gurasoak erdaldunak izan, 3 bertsolari gara familian, pilo bat maite ditut nire nebak, eta bueno, saiatzen naiz apoiatzen edo beti hor egoten, eukitzen ditugun nebarreba guztiek eukitzen dituzten arazoak be bai, baina oso ondo moldatzen gara 3 artean. Nik bertso bat kantatu behar dut, bai. Eta nik gaia jarri. Bai, nik hau bertsolari ditzaizula bat ere gustatzen, baina. Zetzaigu bat ere gustatzen, bai. Baina uste dut arrebak hainbeste merezi duela. Bai, arrebari? Bai. Eta Kontxitan kantatuko zenian da. Arrebari kantatu behar diot bertso bat? Kantatu jozu arrebari. Baina oso ikuspegitatik, arreba gisa edo gotzone gaia gisa edo itxaso paina. Gukasieran deitzen genion itxasori... Itxaso ez diezu oso ondo esplikatu, bertsolariak pentsatzen duen bitartean isilik egon behar Holan egiten duela dudanean, entzuleak, bai? zertarako da kontzentratzeko, Dagoeneko zureak dira, hemen 4 ume pikaro, euren artean zenbat momentu, ote dituzun igaro. Maistra ona zarela itxaz, horretaz seguru nago, Gotzone ere eta 1000 gauza, baina izan zazu klaro, paiatar izan zintezke, baina itxaso izan lehenago. Ona. Eta riera di ez duela prestatu. Nortzu ziela pikaroi. Ilenengoa, motel. Ilenengoa. Errege hau, ya está. Horrein ikito bingo dut negar tantak taldeari buruz. Bueno, oso emanaldi osoa eta aberatsa izan da. Euskerazko kantu bat erabili duzue. Eta, bueno, nik aholku bezala, pianoaren aparte, esango nizueke urrengoan, hau da, finalean, gehiago hurbiltzeko mikrora eta beldurrik ez izateko. Así que, sorionak negartan. Epaileak oso majoak izan dira. Dena pasatu gara gainera eta oso ondo arrazoia zeukatela iruditu zait.